Orain dela urte batzuk, mugimendu bat hasten da, aurreskolen inguruan, eta ikusten dute aurreskolak aldatu behar diela. Ikuspuntua aldatu behar dela, eta ikuspuntu tradizionaletik beste salto bat egin behar dela, beste nonbaitera. Berrikuntza bat ematen da, eta hasten da, bai, materialak eta espazioak eta irakasleen rola aldatzen. Orduan, UESitik, ikusten duguna da, ekarpen bat egin aldugula prozesu horretan. Eta ekarpen horretan ikusten duen adibidez, beste gauza batzuen artean, interesgarria zitekela materialaren inguruan, eta esperimentazioaren inguruan eta jolasaren inguruan ekarpen bat egitea. Eta orduan, liburua hortik sortzen da. Proposamen desberdinez gain, material desberdina ageri da liburuan, eta gure asmoa da inspiratzeko liburu bat izatea. Hezitzaile edo norbanako desberdinek, hezkuntza munduan dabilen kide desberdinek liburua bera hartu eta inspiraziorako liburu bat izatea. Aurrera begira gure asmoa da, hezkuntza munduan dabilen kide desberdinari atea irekitzea, proiektuaren parte bihurtzea, eta horretarako webgune bat sortu dugu, webgunean bertan kide desberdinen, izan daitezke familien, hezkuntza zentroetan lanean dabiltzan hezitzaileen, aisialdi taldeetan dabilen jendearen proposamenak txertatzen joateko, eta proposamen bilketa moduko espazio bat izateko, inspiraziorako, ekarpena jasotzeko, eta bar.